everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. The bird's a winner when a bird, bird, bird. Bird is a winner when a bird, bird, bird. When a bird is a winner when a bird, bird, bird. The bird's a winner when a bird, bird, bird. Egunon eta ongi etorri lasaieko gosarietara, ostira bada gaur, azken gosaria. Eta hementxe gaude lasaieko gosarietan, zein da botazaren atzean? Good morning, Vienna! Egunon! Bete atza, Zirala. Bueno, eneko, esan dut nor dagoen tazaren atzean, baina zukor kafea nola hartzen duzu? Ni? Mendik, hau zulua dek. Hola hartzet. Gainetik ez ezu botatzen orduan kafea. Ez, dana barrua jutea. Dana barrura, txurrut. Bueno, lagunok, zer modu zauden? Bueno, egunon, Ander. Egunon guztioi. Zer moduz doaz jaiak, Luken? Oso ondo, ez? Giro politia dago, eguraldiak ez digu asko lagundu, baina aber gaur Raulek zer dion eta ber biharkoa ere, biharkoa garrantzitsua data. Hori da. Txomin, zer moduz doaz zure jaiak? Ondo. Egia esan dana, planteatu atzen moduan atera da, kirol txapelketak eta ondo, atzauki genituen finalak. Eta, gaur hori, irakasleen aurkako partiduak eta bestelakoak. Bueno, eta hurrengo galdera nahitezkoa, horregatik ari naiz gondago egiten, eder, atzokoa eta gero zer modu zaude? Uste eta ari naizela gaixotzen, ez dakit, ez zait ikusten jatxi zen lamar. Nahi nu gauza bat egin, a ber, ez da ikusten. Ikusi, baino geldi. Joe! Itxoin. Bueno, eneko, bitartean, zu zer modu zaude? Ez zait atera broma, tio. Orain, eder, orain aterako zaizu. Zeba. Orain aterako zaizu. Zuk ikusi ez zuzen nahi nunein? Ez dakit. Ez duzu ikusi. Bueno, saiatu zaitez, eneko Bai, bitartean. ari naiz bidatzen. Zer moduz? Bale, bai. Bueno, pixka nekatuta. Azkenean egun osoak kirola, gora, dantzaoke eta esto, azkenean nekatuta. Baina, oindikan bakagun martxa pila. Ni hemen nago zalantzan. Zure bromak jarraitu. Zalantzan nago. Eneko ez du ikusten, ez du ikusiko. Hori zein da, pentsalaria godenen eskultura Hori da, modukoa, ez dakit, horren beste mate jan gaixotu inaiz pixka eta bentsen nago. Filosofikoa da hori. Opa. Bueno, eguraldiaren iragarpena entzuna dugula. Norbaitek azaltzen di zer den montra agertu. Lasai, gero ikusiko ez zueneko, jarraitzen du, oseak. Hola, hongo da, denbora guztin. Aber, ez diaten tokatzen kamera. Martin bat atera da. Tokatzen? Tokatzen esan dego, ez egite. Venga. Mila gauzeta. Aurrera Raulen eguraldia. venga. Aurrera Raul. Itxas bazterretan, herri guztietan. Egunon, kuadrilla, ostirala eta eguraldi ederra. Gaur jolasetan ondo ibiliko zarete, busti gabe, hangamotzetan, beroa ere pasako dezue, ekarri ur pixka bat bazpare, ostiral ederra eta azkeneko kontakizuna. Mendiei buruz ari gara aste honetan, eta azkeneko mendi kontua, gure altxorra, Pirinioak, eta jo nintzen lehenengo aldiz, zoratuta gelditu nintzen, ze politie, ze ederra, ze hango mendik, hango paisaiak, zoragarriak, Naparratik hasita, Ueskaldea, eta gero ja, zer esanik ez, Kataluniako mendiak, Andorra, zoragarriak. Aukera baldin bakazue joan ikustea, eta ibili pixkat handik, hor daukazue hori hementxe bertan, eta erreza da, idiotzeko, eta Pelagoatik gora, TBH-ko, badaukazue aukera, Pelagoara juteko, zoragarria da, zoragarria, paisaia, inguruko mendiak,
aukera baldin badokazue jun, gero Hueskan zer esan, hor dauzkazue, Jakati junda, edo beste Sabinakotik junda, ze mendi baiara politia daude. Aukera baldin badokazue, jun eta bisita hau, Pirineoak. Ederra dirata. Venga, ondo segi, agur. Bueno, eta hause erraunek esan diguna. Bai. Eder, nola ikusi duzu gaur Raul? Ba ondo, gaur eguraldi ona, nik horregatik jarriet kamisa politau, alkandora politau. Politia da benetan, Eta, pues, hementxe. Bueno... Venga, ya txantxak uteko ditugu, ya está. Zeren luken batekin nahikoa dugu hemen, eta ez da nahikoa degula, da luken dela inimitable, eta... Hori da, ezin da imitatu. Eta gainera, bi luken eukiko genuke efemeride doblea. Eta nik uste ekartzen dituenak nahikoa pixu badutela, bakarrak izateko. Beraz, luken, gaurko efemerideak zeintzu dira? Pues beitu, gaurko ez detekarri. Ez detekarriz gaurkoak ziren benetan dramatikoak aurkitu ditudana. Orduan, ekarri etena da, gaur dela nazioarteko ospakizun egun bat bidezko merkataritza ospatzen dena. Eta dakizuenez, eskolan, nolabait edo gaude dinamika hortan, bidezko merkataritzaren eguna ospatzen da gaur mundu osoan. Eta bide batez, naiz eta gaur ez den, bihar ikusten baduzue, Jose Arizmendiarretan urtebetetzea da, beraz. Zoriondu. Zoriona, Jose. Biharkoa, Zoriona, Jose. Zenbat urte ditu Josek, zeren... Ez da aldatzen. 47 edo inguru, ez? Ez da aldatzen, Jose. Gure irakasle izan zen, egia da, nik uste dela lasaien hobeto konserbatzen den irakaslea. Eskerrik asko. Zuere oso ondo konserbatzen zea. Eneko ostirala izan da gaurko programa, zein da, gaur gauza asko dauzkagula. Bueno, hostiala, azteko, behatzitan, HH eta LH-en jolasak daude, bale? Mota guztietako jolasak, eta bigarren hezkuntzan baita ere. Orduan, hortxe ibiliko gera, leku guztiak eta esango dizkizuegu nundikan ibili behartzeaten eta beraiek, edo jolasean arituko gara. 10 erdietan, bigarren hezkuntzakoek, hau DBH eta batxillergokoek, 11etakoa txiringituan. Beraz, gozaldu ez baldin badezute, gaur 11etakoa hartu dezakezue txiringituan. Bueno. 11etan, herri kirolak daude, DBH eta bikoentzako, DBH bat eta bikoentzako, eta 3 eta 4 ginkana eta sukaldaritza. 11 erdietan sari banaketa HH eta LH-en, txirrina entzungo duzu eta orduan igo bartzarete. Eta gero dago superfutbol partida batxillergokoak LH-ko lehenengo mailakoen aurka. Horregatik gaur kamiseta eta hola jarri dugu, bai ederrek bai biok, eta besteak gero jartziko duzu. Edo ez. Edo ez. Bueno, 12etan ere, saskibaloiko mate eta hirukoen txapelketa dago, eta 12 erdietan ikasleen partidoak. Txapelketak eta irabazi dituztenak bigarren hezkuntzan, irakasleen aurkako partidoak. Eta hor urtero bezala irakasleok irabaziko ditugu danak eta segi aurrea. Eta ikasleak segi borrokan, segi saiatzen. Hori da. Hori gaurkoz. Eta bihar, familia eguna ospatzen dugula ikastetxean, bai? Badaukagu, 11etan ospakizuna goizera pasatu dugu. Bai? 11 erditan danborrada eta bandera igoera egongo da. 12 10 gutxitan ginkana bat nahi duenarentzat, LH, DBH, batxillergokoentzat. Bai? 12etan proideko taberna irekiko dugu, ordu bat eta erdietan apar festa.
Ordu bik eta laurden ordu biterdi bitartean, paella bazkaltzeko aukera daukazue, ja formularioa eta bidalita zegoela eta apuntatuak, beti zaudete azkeneko momentuko batzuk, bai? Baina bueno, ja hortxe dago. 3:30 jolas txikitxo batzuk egongo dira, eta 4:00 bai mus txapelketa, eder saiatuko dana beste behin lehenengo ronda pasatzen, Eta gaizta hor egongo dira. eta gaizta, bai? Bai. Ea lehenengo ronda pasatzerik Aurten daukazuen bai. aurten. Baina beti irabazuen Bueno. kontra galtzeu, Lehenengo rondan. Hoixe. Bai, izaten da horrela logika, Eder, bai. Eta ordu berdinean, eta hau ez galdu zen momentu oso polita izaten da munduko moto txapelketan, nun HH 2 urtekoak, 3 urtekoak, 4 urtekoak eta 5 urtekoak ibiltzen diren. 5:30 zumba, bale? Dantzatzea gustoko duzuenak, badakizue. Hortxe daukazute. Nik aukeratu nun kantatzea, beraz, Hori da. ni hortxe ez naiz ibiliko. 6:30 sari banaketa, aurten patioan izango dela, eta 7:00 oso, EASO abez batzaren bitartez, emanaldi txikitxo bat eukiko dugu, nun handerredo egongo da aurkezle lanetan hor. Bai, zehaztasun gehiago ezin dizkizuegu eman, baina, bueno, berezia izango da, Neko? Berezia izango da. 8:00 bingoa, 8:30 afaria, eta 9:00 12 bitartean, disko festa, DJ Mikel Txiren bitartez. Bai? Eta horixe da, daukaguna. Gauza asko, Nola hasi ginen astelenean, Eneko, eta nola bukatzen deu larun batean, hau da... Bai. Goraka, Bueno, eta goraka. gauza ataztu izan zaidala, egun osoan zehar, intxableak eta egongo direla, jolasteko Baita, eta saltoka egitzen. Beraz, hortxe baduzue, etorri, larun batean, guan han ibiliko gea, aurre atatzea, eta elkarrekin, Beraz, larun batean, zaila izango da Eneko, ala ere aukeratzea, ekintza bat, parte hartzeko ekintza bat, hainbeste egon da aukeratzea, zaila izango da, eta zaila izaten da aukeratzea ere, ederrek jartzen dizkigun aukeren artean. Zirt, alazar. Aurrera, zirt, alazar. Bi aukera. Zen nahiago ezue gaurkoan, azken aukerak. Animaliekin hitz egitea, edota munduko hizkuntza guztiak jakitea. Dominatzea. Nik oso argi daukat. Nik nahiago hizkuntza jakitea. Ze animaliekin hitz egin ditzakezu. Baina ez dakite erantzungo dizuten. Osea, halako jendea ikusten dut. Kaletik animaliekin hitz egiten duna, baina nahiago dut erantzuna jasotzea. Hombre, nik ulertzen dut animaliekin hitz egite horretan dagoela animaliekin komunikatzea, beraiek zuri esatea eta zu haiei esaten diezuna ondo ulertzea. Nik animalien aukeratuko dut. Horrela, gustatuko litzaidake animaliekin hitz egin ahal izatea. Eneko Ni luke... hizkuntza guztiak. Hizkuntza guztiak. Gehien bat eder ulertzeko bere ingelesarekin. Zuk, Luke? Niri ere inbidia handia ematen dit hizkuntza guztiak hitz egitearena eta hori hartuko nuke usteet. Aniztasun eta beraztasun handia dela hori. Hala ere, gaur hori ia lortuta dago. Ze itzultzaile automatikoekin eta horrelako. Bestela galdetu gure ikasleei, Baina ez da berdina. Itzultzaile batek egitea, ozu jakitea. Bai, eta ez da berdina itzultzaile bat edo txakur batekin hitz egin abizatea. Bueno, pues hori. Txomin. Nik ere munduko hizkuntza guztiak jakitea. Txominik esan du? Txominek esan du? Vale. Nik bakarrik animaliakin. Venga, hurrengoa! Ez dago, hemen badago beste bat polita. Baina ez, hori ez dugu salto, pasa. Eta hau ere egin genuen, eske ez dago beste askorik. Ez. Hau akaso. Zuk inventatu itezu. Ser rico, ser famoso. Ser rico. Euskeraz da. Aberatsa. Ez, aberatsa ez. Goxoa izan, edo... No, famatuak geagu, ez? Gozaritan agertzen gela eta... Horretik, irua bakarrik falta zaigu. Da beratxa izatea. YouTube. Irua bakarrik, falta zaigu. Beraz, hori. Nik aukeratuko nuke zoriontsu izatea. Ja, baina ez dago alternatiba hori gizuna. Pues ya está, ez bata ez bestea. Nik pizza.
Polita. Baina zure legeak zioen bat aukeratu Claro. behar zala. Hemen, Baina, legeak aldatzitu nahi Nire duenean. jolasa da eta nik erabakitzet. Orduan. Pues nada, Venga, beste bat jarri, txomin. beste bat, ez dago... Baina eman play eta tokatzen. Bai, ezko zein tokatuko den. Oso polita dena. Ez. Venga, Bueno, venga, hau, azkena. Zer nahiago ez du? Armiarra, tarantula bat maskota bezala, edo sugea? Nik txakurra. Taran, Ezin da. Nik Baina, pizza. Pues aldatu. Nik Pizza, baina tarantula bat izan txakurra. behar jartzen du araña. bai, Izan daiteke- baina tarantula, ikustea. Izan behar du hori ikusten da hori. Bai. Eta bestea da boa constrictor. Bai, lima limon. Bai. Bueno, venga, azkar, denbora gabe geratzen ari garela. Ez da gil, txisteak zioen, no? La serpiente no araña y la araña... No sé, Sí, el gato araña. Ahí. Bueno, Oso ondo. Pues hau zuek gatua, erantzun denok behar duzue gatua. txatean. Hau zuek erantzun txatean, zer hemen ez dago iritzi... Pixka nekatua gaude ja. Ostiralera Gaude. nekatuak iritsi. Nekatuta gaude eta indarrak orde behar ditugu lasterketarako, kanika lasterketa gaur final handia. Finala. Atzo ikusi genuen Lukenen moreek hartu zutela aurrea eta nere beltzek egin zituztela puntu gutxi batzuk. Gaur zer gertatuko ote da aurrera lasterketa. Gure irabaziko deula. Hau parroxak. Ikusi ederren zea. Opa urdina. Emango diogu, hasiera Ai, final aurrera. handiari. Venga ba, hortxe badoaz. Kolorea. Ai, ama. No ez igual deu zehose. Beira, lehenengo diskoa urdina, ja ez. Polita musika. Beltz jarri ikusten ez denena. duena, Bai, musika egia da polita dela. Bai. Nahi zuen musika jartzea? Aurtengo Baina musikak komentatzen txominek egin ditu, asko eta asko entzuten dituzuenak txominek egin ditu. Zer da, kantautorea Bueno. orain, txomin. Bai. Oain, Orain, Juhu! larun batean salgai, lasaieko CD-a. Egin dezakegu, Hoi da. Ateratzen dugu, eta venga, Eh? dirua proide proegantzat. Ateratzen den dirua proide proegarentzat. Txominen kantak, salduta. CDA ez du, da inork USB bat izan Spotin da. jarriko zera. Bueno, Spotifyen jarri. Bueno, gorriak, ojo, gorriak eta urdinak. Gorriak, urdinak, eta benga berdeak, benga puntutxeren bat, horri iru. Moratu, atzean, moratuak. Eta bintzak ez ikusi, Hortxe igual. Bat fuera, bi fuera. Txuriak eta morea, Zer gertatu hor? Ni orain nago entre una araña o una serpiente. Eta nori ikusten ari zarela. Oh, berde bat, katxiz. Berdea galdu duz. Qué raro esto, Min. Ez baino. Ez da bukatu eneko indik asko falta da. Ez Eta dio ez, remota. ja maieran. Bueno, bai, ja. Bueno, badean Zer da hori? Bueno, Eta azkenantzat ez dago saririk. azkenantzat Bai, hemen jartzen duena da. Premio de Lehenengoa consolación. morea eta gero dago hirugarren postuan lau kolore hauek geratu dira. Ja. Osea, lehenengo postuan garbi dago. morea. Dago kolore bakarra ez duna ez da puntu bat. Luken, zorionak. Eskerrik asko. Irabazi dezu txominen beste abesti bat. Baina, Bai. a ber, gauza bat. Gero. A ber, filosofia kontua. Ez da zailagoa denek bi puntu Ja, gutxien puntu bat ez bera irabazi ez duten lasterketa batzutan punturik ez irabaztea. Ez da hori zailagoa puntu gehien irabazi dituna izatea baino. Ez? Ez dut Osea, ezer saria zein emango genioke. Pues ez dunari ezer irabazi, hori da zaiena. kasu Eder, nik honetan. urdinei. Orduan, ez, bai ez, Ja. eneko. Ja está, ulertu diteneko, ulertu nau. Bai, nik Ok. urdinei. Eskerrak eneko kulertu zaituen. Gero saria emango jazu, ezta? Ez da egitau ikusteko denborarik izango dugun. Ba, venga, fuera.
Agurtze. Edo nahi edezu jakin nortzan hirugarrena? Ez, berdin dio. Bueno, hortxe, mira, pues, laranjak gehiatu dira. Laranjak. Haupa, Luke, Aizu. moreek irabazi. Jarri aurretik Oso esan ondo. dezu, Txomin. Hori da. Bueno, lagunok, klasera joan behar dugula, Bai. ez dago eskusarik ederrek ja aste honetan ez dakitzen bat ordezkapen eskatu dituen, gaizka haserre dago berarekin, eta izue, lagunok, hau izan direla, lasaieko gosariak, oraindikan geratzen da handiena, ostiralekoa eta larun batekoa, beraz, gaur tope eta bihar guztiok eskolara, eta venga, dantzatzera gero Mikel Eta Txirekin. txistia? Ja, Eta enekoren txistea, ez. Presaz nabil gaur. Venga, Eneko, aurrera Enekoren txistea. Hemen da, iritsi da, Enekoren txistia. Ez dakigu zer dela ta hobe belarriak iftea. Aurrera Eneko. Bai. Bueno, ¿cómo se llama la hija de Thor? Torrija. Eta hortxe gelditu da. Eder? Tordakter, tornado, tormenta, torquema. Baina, no. hasiera, Torpedo goizean entzun neula hor. How Atletik aurretik ditu beti. bai. Galdera ere galdu deu. Venga, Eder, aukera bat duzugu. Venga, Duri a ver. jartzen naiz. How is called the Thor's doctor? Thor's doctor. Doctor. Torrija. Itxoin, a ver, Eder, jarri, orain. Oie, A ver, itzulpena, handian jarri zaitut, guztiek ikusteko. Ingelesez, nola da txiste hau? how is called Thor's doctor? Torrija. Txalo, bueno, lagunok! Eskerrik asko horri izateagatik orain bai, amaitu dira 2024ko gosariak, gaur dana ematera, eta larun batean guztiak eskolara eta ederki pasatzera, ikustera nola ederrek eta gaizka galtzen duten musean, nola Eneko dabilen aurrera eta atzera korrika, eta nola Txominek saltzen dituen bere diskoak, eta Lukenek nola laguntzen dion Txomini disko hori saltzen. Lagunok, ondo izan eta hurrengora arte! Biga iribili. Horrengora arte. Aio!